Bukatzeko, eskerrik asko denoi hemen aguantatzeagaitik eta eszenatokira igoko dira bildua guraingo zerrenda gai guztiak. Direla Maider García de Vicuña hemen dagoela, Enrique Ganzarain, Íñigo Espada, Ruth Lafuente, Saioa Amezkoa, Josu Zubiaur, Tere Morcillo, Gorka Martínez de Ilarduya, Isabel Zabala, Héctor Salsamendi, Begoña Goipuría, Juan Mari Centol, Tere Sánchez eta Imanol Cariñanos. Garai berria zabaltzen ari garen honetan, pertsonak bildu behar gara. Proiektuak adostu, ahaleginak, asmoak, borondateak eta ilusioak bildu behar ditugu. Gogo biziz, garai berri hauetan aldaketa lortu behar dugu. Agurainen ere aldaketa behar da, udalean ere aldaketa behar da. Maiatzak 22an, abertzale, ezkertian eta progresista guztion botoa, Agurainen eta Euskal Herri osoan behar dugun aldaketa politikoa eta soziala gauzatzeko beharrezkoa da. Maiatzak 22an, gora bildu eta gora Agurain!
Eskerrik asko guztioi!